Osteguna uztailaren 10a izan zen, ezta? Nik Miguel Ángel Blancoren hilketa eta kokatzen dut nolaiteko garai zehatz batean, ez? Argelgo elkarrizketen ondorengo garaia, ez? Elkarrizketa horiek edo porrot egin ondoren zabaldu zen konfrontazio ziklo gogor bat. Tetik daude bi hilketa oso esanguratsu edo oso zera, ez? Fernando Mujica Herzog eta Tomás, osea Francisco Tomás y Valiente, Auzitegi Konstituzionaleko lehendakaria, eta horren ostean badago aldaketa bat estatuan eta estrategian, eta planteatzen dute zera, ez? Nolaiteko arlo politikoaren kontra jotzea, hau da herri batasunaren kontra jotzea, etaren aldetik bahiketaren garaia dela, ez? Julio Iglesias, José María Aldaya, eta gero dator Ortega Lararena. Giro hortan gertatzen da Miguel Ángel Blancorena. Hau da, Ortega Lara Guardia Zibilak askatu eta egun gutxi batzuetara, ez? Bahiketa gertatu zenean egineko Gasteizko egoitzan nengoen, eta deitu zidaten Hernanditik esanez, etak egin irratira deitu zuela esanez PP-ko zinegotzi bat baitu zutela eta kondizio batzuk ipintzen. Orduan, deitu zidaten, ni deitu nion lehenengo Jon Goikoetxeari, Atutxa sailburuaren prentzardunari, kontatu nion zer gertatzen zen, eta gero deitu nuen Madrilera, interioreko ministeriora, eta eskatu nuen hitz egitea Cayetano Gonzalezekin, zebera zen prentzarduraduna. Esan zidaten, bueno, pues ya te llamara. Eta esan nion, sí, mejor que me llamen, porque han secuestrado un concejal. Orduan, bere ala deitu zidaten eta kontatu nien zer gertatzen zen, eta, bueno, ba, orduan hasi zen guztia. Tirokatuta agertzen denean, momentu hortan zain nengola hemengo egunkariako redakzioan, ba, momentu batean ertzainen patrullen sirenak entzun eta atzeti joan nintzen, kotxe hartu eta atzeti joan nintzen Urnieta aldera, ez? Eta momentu batean pentsatuz jonko zirela, ba, tokira, ez? Han, nun baiten, zera, mugimendu hori balin bat zegoen hortako zela, ez. Eta, momentu hortan, gurutzatu nintzen ambulantziakin, ni segitu nuen topatu nahian tokia, ez. Baina, instinto horrekin, zena horrekin abiatu nintzen, pixka bat lokalizatzea, zer gertatzen zen, ikustea, lekuko bezala, zera, ez. Eta, handi bueltan, zera, ez, egunkariko redakziora, bueltatu nintzenean, pues, kronika, egun gertaeraren kronika idatzen nuen. Berrogeita zortzi ordu horiek bizi izan nituen ikaragarrizko angustiaz eta impotentziaz. Izan ere, etak jarritako baldintza, bueno, ba, euskal presoak euskal herrira gerturatzea, baina hori, berrogeita zortzi orduren buruan egitea, ba, ikusten zan etzela aterako. Badago giro bat bahiketaren inguruan, eta da Zingola Urdinaren giroa, kale mugimendu bat,
baituen askapena eskatzeko, baino baita ere Ezker Abertzaleen aldetik reakzio bat eta kalean eskatzen dutena da Euskal Herria eskatzea, ez? Eta tensio hori bazetorren garai honetan. Eta gero izan ziren ere, ba, egun batzuk oso gogorrak, ze hasi zen kaseria bat Ezker Abertzalearen kontra herri askotan. Izan zen alako erreakzio konstituzionalista eta espainolista bat, eta izan zen abertzaletasunaren kontrako eraso izugarria, ezta. Indar abertzalek erreakzionatu zuten, eta lehenengo horren seinale izan zen Gernikan, 1987ko urriaren 18an, larunbata zen, egun hortan egin zen ekitaldia. Bertan, Jose Elorrieta idazkari nagusiak zera esan zuen, estatutua hilda dago. Eta bueno, ba, hori izan hori beste bide bat markatzeko lehenengo pausuetako bat, ezta? Hori onartzea. Eta hortik aurrera ja, bueno, ba, etorri ziren Lizarra Garazi, Udalbiltza eta bar, ba, nolabait mundu abertzalea egituratu edo bideratu zuten erakundeak eta mugimenduak. Espainiako nazionalismotik esaten da askotan orduan hasi zela ba, etaren bukaera, ez? Baina, bueno, hori ez dakigu egia den ala ez, baina badakigu gauza bat egia dela. Orduan bukatu zela Ajurianako ituna, orduan hautsi zen horren ondorioz, eta gero gainera Lizarra Garaziko akordioarekin eta egin zuen EAJ eta Euskal Kartuzanekin egindako akordioekin eta beste gotxa bat bukatu zen. Ja, EGA hortik aurrera inoiz ez da izan demokratak violentoen kontra lehen zen bezala. Orduan izan zen Espainiar nazionalistak Euskal Abertzaleen kontra. Nik uste dut hori oso ondorio garrantzitsua dela.